Honek ze esan nahi du, zer dator orain, Denis Itxaso? Ba, ator partidua berpentsatu egin behar dela, izan ere nik uste eta hauteskunde hauetan ikusita noruntz joan zaizkigun bozkak eta zer nolako ezkerra aldean, zer nolako aukera berriak agertu diren, ba, nola egokitu behar dugun gure mezua. Nik uste dut horretarako baita ere azkeneko hilabeteetan, azkeneko urtetan esango nuke alegin bat egin duela Partidu Sozialistak bere idearioa baita ere berritzeko, izan ere nik ikusi izan ditut proposamen batzuk orain arte lehenago ikusi ez ditu danak, ez? Alegia paradisu fiskalen aurka, alegia transakzio finantzieroen inguruko zergak, en fin, hor egon dira zenbait planteamendu orain arte agertu ez direnak, kontua da, betidanik hor egon diren aurpegi batzuen ahotan, edo pertsona batzuen ahotan entzuteak, ba, nik uste dut sinesgarritasuna galdu dutela idei horiek, ez? Hori batetik eta gero bestetik nik uste dut politika egiteko beste modu bat ere gailentzen ari dela, ez? Podemosen kasuan nik uste dut oso adibideduna dela ikusteko nola momentu honetan, ba, laupabos sei hilabetetan nola lortu duen plataforma batek hainbeste jende mugitu eta inkluso ba, ilusio bat sortzea. Ha, ha, baina gauzak zehazte aldera, kongresuetan ze erabakitzen da? Uztaileko kongresuan ze erabakiko da? Ze gero primaria datoz, bai. Eta honek berak ere sortu du sozialisten artean, gora bera, Franco, bai, ez? Bai, bai. A ber, nik uste dut, ondo bereiztu behar direla bi prozesuak. Primaria batzuetan, Partidu Sozialistak egin nahi duena da, orain arte berak bakarrik erabaki izan duen gauza bat, espainol guztien, ezkertiarrak diren espainol guztien eskutan jarri, eta da, aukeratzea zein izango da bere burua Moncloarako, zein izango da bere presidenziablea, zein izango da bere burua Espainiako presidente izateko. Eta kongresu batean militanteok erabakitzen dugu zeinek aginduko duen partiduan. Bi gauza desberdinak dira, eta horrek eramaten gaituna da, segurazki bizefalia batera, ez? Bi buru, orain arte Partidu Sozialistak beti, ba, beldur, nahiko beldurra euki izan dion fenomeno bati, nahiz eta beste Partidu Sozialdemokrata batzuetan, Europan, bai Alemanian, bai Frantzian horrelakoak gertatu izan diren, eta gertuago, ba, PNVek ere, horrelakoak izaten ditu, Ezkerra Abertzaleak ere horrelako zeo zer, ezta? Orduan, orain arte, ba, egondan esperientzi bakarrean, Borrell eta Almuniaren artekoan gaizki atera zen, eta horri egundoko beldurra hartu genion, baina nik uste dut badituela bere abeantaliak bizefalia ukitzea. Aha, beraz, uztailan Espainiako sozialisten idazkari nagusia aukeratuko litzateke, eta gero etorriko litzateke primarioa. Bai, idazkari nagusia aukeratzea ez da pazifikoa izango, ze batzuk esatu eta ez oso erabaki itxia izango da militante, oza, militanteek bakarrik aparatuek eta bar, niko goratu beharko nuke, Zapaterok 9 botogatik bakarrik irabazizula bere kongresua 2004ean, edo 2000garren urtean, uste izan zela, eta Rubalcabak ere 23 boto atera zizkiola Txakoni azkeneko kongresuan. Orduan, horrekin esan edoena da, kongresuak oso irekiak izaten direla, oso eztabaida sutsuak izaten direla, eta bueno, kontua da, ba, alik eta erabaki demokratikoena eta zuzenen hartzea, ez? Irolanda, hau ze iruditu zaizu, Patxi Lópezek bueno, egin duena adibidez, edo atzo Rubalcabak egin zuena, edo? Bueno, derrigorrez, egin dabina derrigorrez, egin dabila uste dut, Nietzako alderdi sozialistak jundan Felipe González-etik ona, nik uste dut Ezkerra desmantelatzen ari izen diela Estatu Espainiarrin, eta azkenerako ba, benetako Ezkerrak esango neuke, ba, esan dau nahiko da. Nietzako hori da gertatu dana. Eta Denisek esan dau nahi buruz hori aldaketa eta bizefalia, eta nik uste dut alderdi sozialistak Ezkerreko botantie ditu, baina agintari asko ez dira heldu ezkertiarren mailara. Uste dut, hori dela pentsetan donik deukon arazue. Ezileike izen ezkertiarra, a ber, emakumien eskubide defendidu, eskubide askoz, eskubide sozialak, astu injire, momentu askotan, herrien eskubideek, bai Euskal Herrien da bai Katalunian argi ikusten da, herrien eskubide gaztun jagoz da, hori nietzako eta beste hainbat jenterentzako ez da ezkertiarra izetie. Eta gero Naparroako adibidez, eta ados nau, Naparroan gertatu denak, baliteke Euskal Erkidegoan izen deuela konsekuentzia gehiago Naparroan bertan bino. Baina hori ezilike esan Naparroako PSN-ei zerren bideuen, ia eurek erabaki zerren bidea bien, da gero kanetik
hauren erabakiek kendu. Hori ezkertiaren artean hori ez da onargarria. Da uste odoin ba jentiek konturatu jala. Malagon. Ez, bueno, nik uste te bueno, ez dut uste kongresuak gauza asko konponduko duenik, nire iritzi apalean, ez? Azkenean nik uste hiritarrengan instalatu dela, ez? Mesfidantza bat orokorrean nik uste alderdi nagusiengan eta nire iritzi apaletik repikatzen dut alderdiko barnekaldeak ezagutu gabe, nik uste iritzen zait hor bueno, kanporatu duten irudia, alde sozialista kanporatu duten irudia, irudia ez dela batera argia, ez? Argia izan, hainbat gauzetan, ba, bueno, kolokan, zalantzan, ja. Eta gauza da, eztabaida egotea edo iritzi anistasuna egotea, baina beste gauza da, ba, besu bat hiritarrok jasotzea, ez jasotzea mezu argirik, ez? Federalismoaren ingurua, ez? Hiro kondadan ja. Batuna... Katalunian, ez? Katalunian ere alderdiko batzuk esan dute bakarrik, ez? Beste ikustet, alderdi bat sortuko bai, dutela. Eta nik uste horren ere beste gauza batzutan, ez? Nik uste korrupzioaren gain, ba, bueno, ba, Andaluzian airekin da gertatzen nahi da, mezu ez da bat ere argia, ez? Kasu horretan, eta nik uste... Ba, bueno, eskerrak estatuan euki badun ba, marka bat edo eskerrak beti eskerraldeko pentsakera, ba, nik uste, bueno, hori ba, duintasuna izan da, eta horretatik... Datu egin erreparauta, Andaluzian ondo joan zaio, eh? Partidu bai, sozialistari, den dena esan behar balima da. Eh? Euskal Autonomia Erkidegoan botoetan erdira etorri da, eta oso oso bere zituen Bilbo ezkerraldeko toki askotan galdu egin du. Barakaldo nire bat zidu Partidu Sozialistak, adibidez, eh? Baina han ere asko galduta, Sestaon, Portugaleten, Santurtzin, esate baterako, sozialistek erro handia izan duten toki hoietan galdu egin dute eta hauxe da azken lau urte hauetako boto galera eta konparazioa baita Europako aurreko hauteskundeekin. Datuak hortxe eta Nafarroan ere botoak erdira etorri dira. Pako Aizti? Hiru bat gauza azpimarratu genituzke. Batetik kanpaina oso kaskarra izan da, oso mediokrea. Ez da egon pedagogiarik. Alderri sozialisten aldetik ez da, baina beste alderrin aldetik, pedagogia handirik jendeari gauzak esplikatzeko Europa zertzen. Izan da oso autoreferentziala, kanpaina oso txarra. Inor etxetik ez mohitzeko mugokoa izan da. Gero, hemen egontzan eskoziar bat, duela paratila bete edo irakasle bat, esan zuen oso esaldi polita, asko uste dut zeden, esan zuen, estatu plurinazional batek bere baitan dauka suntxiketaren hazia. Alega, estatu plurinazional bat izan liteke, akordion bidez beste nazioak batu dituena edo konkistaren bidez bere ganatu, azpiratu, dominatu egin dituena. Eta gure kasua, bigarren hau izan litzateke. Orduan, nik uste dut, Espainia, estatu plurinazional bezala, poliki, desegiten ari dela. Katalunian oso garbi ikusten da, eta hemen ere, azia bizkat ikusten. Orduan, horren aurrean, planteatzen dena da, politikaren gunea ez da, emeste eskerra edozko gea baizik eta ze nazio hori nik emango diot erantzuna. Eta horren, Katalunian alderri sozialista horren erdian dabil, galduta hasieran izan zuten erakitzeko eskubidea bai, apoiatuko dugu, independentzia ez, gero, konsulta ere ez, galduta eta izan dugu segula boto galera. Hemen erantzeko zerbait ikusten dio nik, ari dala egiten hemengo alderri sozialista. Alegia, ze eskaintzen dio alderri sozialistak gaur egun Euskal Herriari? Eskaintzen dio, Espainia gehiago, Espainiaren presentzia gehiago. Eta Espainia bihurtu da nazio oso nazioko txambrosoa, esango nuke, ekonomikoki porru eginda dago, ustelkeriarekin, denak pipia janda dago, beren tramado instituzionala, nun ez da erakargarri bihurtu Espainia guretzat. Eta bukatzeko iruditzen zait baita ere, hemen egintzen jaularitza, PSek eta PPek egintzuten jaularitza hura, hain izan zala, han emaitza eskaxak izan zituen, emaitza negatiboak izan zen, kontra natura egindako goza bat gaina. Espainian muturka zebiltzenan bi alderdiak, Katalunian ere alderri sozialistak bere iztu nahi duenean peperen gandik bere politika, nahastu izan ez dadin, hemen ze, eta elkartu ziren jaularitzak entzeko PNU-eri. Eta izan zen, kontra natura, eta hori izan zen, baita ere, hemengo sozialista askok oso begi txarrez ikusi zutena, eta boto emateari utzi zioten sozialistak, eurak beren alderdiari. Ni uste, hiru herentzia horiek dauzkala gaur egun. Deiz, itxaso. Alderri sozialistak gainean. Bai, bueno, gauza asko esan dira. Nik uste dut ezkertiarrak
geranok, edo ezkerrean kokatzen dugun gure burua beti daukagu tentazio bat da superioridade moral bat erakustea eskuinarekiko, eta ez bakarrik baizik, eta ezkerrean ez hain ezkertiar ez omen diren hoiekiko, ez da? Claro, nik esaten danean, Felipe González-etikona ez dala ezkerrean Partidu Sozialistak mugitu, edo ez duela ezkerreko politikarik egin, ba, gogoratu nahiko nuke, ba, Zapaterok egindakoak, ez? Nik uste dut, claro, orain era bat astuta daude, eta ni autokritikoa izan behar baldin badugu, ni izango naiz lehena. Baino, Zapaterok nik uste dut ilusioa sortarazi zuela, lortu zuela baita ere estatu plurinazionalean hasiera baten behintzat, gero akatsa desente egin genituen eta ez genuen azertatu, baina nik uste dut lortu zuela, ba bueno, alako elkarrizketa giro bat sortzea eta konfidantza giro bat sortzea, eskubide zibileak handitu, zabaldu, menpekotasunaren legea, gerraren aurka, en fin, oso posizio argia, mundu internazionalean ere beste paper diferente bat jokatzea lortu zuen Espainia, en fin, hori batetik. Bi, nik uste dut, azkeneko hauteskunde hauetan, Partidu Sozialistak ez dituela botorik galdu kontu identitatearen kontu horretan. Nik uste dut, Partidu Sozialistak galdu duela Podemosen alde, Ekuoren alde, Izquierda Unidaren alde, eta, en fin, zenbakiak ikusi besterik ez dago hortaz konturatzeko. Nik uste dut, badagoela jende gazte bat ezkertiarra sentitzen dana, baina superatzen dituenak baita ere fenomeno nazionala, nik uste dut, puri-purian pentsat, jaramon handirik egiten ez diona, eta gehiago dagoena aldaketa klimatikoan, gehiago dagoela eskubide zibiletan, gehiago dagoena demokraziaren sakontasunean, eta ez du ikusten Partidu Sozialista erakunde bat danik, edo partidu bat danik horretarako funtzionala. Nik uste dut baita ere ikusten duela Partidu Sozialista ez dala ekintza partidu bat, baizik eta, bueno, ideietan gutxi gora bera mugitzen den partidu badala, baina bere ezkerrean agertu dira beste batzuk, askoz ere, bueno, behementzia handiagorekin ekintzaren balioa edo balorea indarrean jartzen dutena, eta nik uste hor daudela klabeak. Baina, en fin, hauteskunde hauetan, ez dut uste Europan Euskadik bete behar duen papera aldarrikatu denik, ikusita emaitza, nik uste dut duela bost urte Partidu Sozialistan Gipuzkoan irabazi zuen Europar hauteskundeetan, Uberen aurretik. Orduan etzegoen, ez dakit ba, errealidade nazionalaren, en fin, tensio hori, ba, seguraski baita ere, ez dut uste herri hau hainbeste aldatu denik bost urteetan, kontua da Partidu Sozialistaren, bueno, ba, bilakaera zein izan den, eta nola joan den galtzen, seguraski sinesgarritasuna. Haizue, gauza asko daude, hemen mai gainean, itzaingo dugu gero iruditzen bazaizue, abertzaletasunaren indarra, bai ala ez, Euskadi eta Katalunia, gaur Jaurlaritzak ere hori aipatu du, baina Podemos aipatu duzuzuk, Denis Itxaso, beste honola ikusi duzu Podemosen sarrera hau, honek etorkizunik badu, gaur Arriola jaunari, Arriola soziologo ezagun bat da, famatua, Partidu Popularraren kanpaina atzealdetik egiten duena, eta berak hitzez hitz gosari baten esan du Podemosi botoa eman diotenak friki batzu direla, eta ez dutela iraungo. Alegia, eure proposatzen dutena, aurrera eramatea ezinezko dela, eta desegin egingo dela mugimentu hori. Podemosek ze etorkizun izan dezake, eta Podemosek kalte egin dizaioke, nolabait esategatik, edo beste eskaintza bat izan liteke, Euskal Herrian adibidez, ez dakit, Ezker Abertzalearen aurrean, edo sozialisten aurrean. Nik uste dut hemen, ez dutela izango hainbeste indarrik Estatu Espainiarrean bezala, ez da? Baina egia da, oso indartzu sartu direla, ala ere nik lehenengo naiz komentatzen. Niri adibidez Podemos uste dut dala, alderdi gizartean oso ondo ikusia izan dala, herriko mugimendu bat, jendea parte hartzen duela, baina ez dut gustatu bertako irudia izatea bakarri pertsona batena, ez da? Nik ikusi nuenean bere kandidatura, agertzen da tipo honen argazkia, eta niri behintzat ez aitazko guztatu, izazkena iruditzen zait alderdi bat oso pertsonalista dana, ezta? Da berbada pertsona hori desagertu edo alderdi edo hauteskunde hauetara ez beste, besteetara aurkezten bada, bazdaite autonomikoetan edo orokorretan aurkezten bada, bazdakin hori izango da buru hori, ezta? Azkenean alderdi bat, pertsona bat bakarra bada, ba, bueno, ez da egizein zenbatera ino iraunduko duen alderdi hau, nik espedut, ba, bueno, alternatiba bat izatea, nik hori ikusi. Eta
galdera daukazu. Baina egia da, gero talde... gustatzen, hori bai, alderdia bai gustatzen zait, eta gero taukera gehiago izan, asko sobeto, azkenean alderdi ezberdinak egon beharko dira, ezta? Bueno. Hala ere, nik azpimarratuko nituzke, bere zerrenda, bere lehenengo lau boskiden kurrikulunak, profesionalak, izango lehatekela, nik uste, alderdi guztien artean, nabarmenenak. Ha, daukagu estatuko fiskal bat izandakoa, daukagu irakasle, bi irakasle, bat unibertsitateko beste bat bigarren hezkuntzakoa, daukagu zezikeko zientzialari bat, zait, politikaren profesionaltasunaren kontra, nik uste hemen batzegola gizarte zibilaren eredu interesgarri bat, ez? Hau da, ez persona batzuk bere etorkizuna, bere lanbide profesional daukatena hemendikan aparte, bere lanbide profesional onak direnak, eta momentu honetan aldarrikatzen dutenak politikan beste partaidetza modu bat. Hori, gero, nik uste Arriolaren jaunaren adierazpenak gaurko izan entzun dionik, eta nik uste bere erru nagusia izan dela ez dituztela sumatu. Hortik agertu zaizkie, hor agertu dira, eta ez dituzte agertzen sumatu. Adegia, zeudenik ere ez egitela, bai, Pako Aristi? Zehaztu nahi nuen, Malagon izan duena, bost Europa Parlamentu horietatik lau estatuko funtzionarioak dira. Hain zuten ere. Zer, Podemosekoa, ez nola antisistema esaten den, eta ez. Alderantziz da, sistemaren gan sinisten du jendea, baina sistema hori beste eta jua deman nahi diona. Eta gero, maige izan nion, personalismo hori, bueno, egin dute hor, zera, bozka papeloitan eta bar, baina, da, mugimendu oso asamblearioa da. Eurak ipatu dute, 300 taldeek edo, funtzionatu dute lauzotan, herrietan eta bar, izan duten presupuesto izan da 130.000 €, osea, gutxiagorekin, ez dago, gehiago lortzerik, eta gaur berrian Enekoitz Naolak elkarrizketa egin dio bertako partei bati, Lander Martinezi, eta Lander Martinezek esaten duzu, esan duzuna, ez dela alderdi klasiko bat, ezkerreko gizarte mugimendu bat baizik.